dira, lehenkoak egon geratu dinena etxe gabe, uste dut batzorde, bueno, batzorde, bilera bat dituta izan zarete gatzatzen balaudetan, eta pixkat azaldu zaizu ezen izan den egoera, lau familia unitate hauek, ja, gaude, arrasateko hotel batetan gaude, izan zerbitzutatik bereekin kontaktuan gaude, eta baita gaude, gainaren gainean, alternatiba ezberdinak ematen familia unitate bakoitzari. Bakariaren gainean gaude. Eta gero, ba, bueno, beste atxiko dobetan inguruan, eta beste arrasaten eta hartzen kasuan, konstinte gara eta zutin bat egiten dugu arrasatea arrasponentzako horrelako ekintza batek ostokatzen duela herrianetako bizikidetza. Eta guk, esan dezakeguna da, indarri politiko bezala eta udal mailan bizikidetza batzorrela dokaguna, eta gure kompromiso irrimoa bizikidetza mai horretan, bizikidetzan aurrera indaigun, ba gure kompromiso guztia jarri nahi dugu gainean. Eta kontzienta gara atzoko bezalako ekintza batek oztopatu egiten duela bizikidetzako horrela.